zudela kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Jugozo amurik sarri dio herriak zapallazos paturik. Iruñeko txerroa, desentxerroa, hemen zapigorria, zerua du estaltzen. Ez dakizen pasatzen den azken handi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarritan. Zerbait ikusteko adumi falta direlako zure kuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 viva tu. Sarri, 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 viva los. Sarri, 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 kalera. Sarri, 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 sarri. Cristo marcha David. Sarri, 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 viva tu. Sarri, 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 viva Doaz. Sarri, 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 kalera. Sarri, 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 Cristo marcha David. Manuel Pradales lehendakaria Iruñan izan da aste azken honetan eta Maria Txibite lehendakariarekin bildu da lehen aldiz Nafarroako jauregian. Bileran, biek adostu dute Nafarroako gobernuaren eta Lakuako gobernuaren arteko lankidetza protokoloa eguneratzea, datozen hilabetetan lankidetza loturak sendotzeko eta zabaltzeko asmoz. Lan osasuna lehentasuna izatea askatu dio ELA sindikatuak Torres lehendakariordeari. Asteazken honetan egindako bileran, ELAk Mikel Torres lehendakariordeari eskatu dio lan osasuna lehentasuntzat hartzeko eta patronalaren gain jar dezala azpimarra lan gatazkak murrizteko. Lan gatazkai dagokionez patronalaren jarreran eta estrategian jar dezala azpimarra galdegin du sindikatuak. Zalantza zegoen eta ELAk baieztatu egin du ez duela parte hartuko ostegunean egitekoa den osasun itunaren lehen bileran. Sindikatuak uste du beste mahai bat baino Osakidetzak berehalako eta egiturazko neurriak behar dituela. Hala jakinarazi dio sindikatuak Manuel Pradales lehendakariari gutun bidez. Irailaren 8 hemen da, alardea egingo dute Hondarribian eta egun horretarako baimenak eta emate aldera Hondarribiko udalak ebatzi dituen ebazpenetan lehen aldiz jaso du Jaizkibel konpainiaren eskabidea eta lehen aldiz aterako da konpainia hori, konpainia parekide bakarra Hondarribiko udalaren baimenarekin. Aintzakotzat hartzekoa da alarde egunerako baimenen ebazpen horretan alkatetzak propio jaso duela alarde parekide bat lortzeko asmo argia. AEKak Euskara Eroso bizitzeko 2024-2025 ikasturteko matrikulazio kanpaina jarri du martxan eta horrela matrikulazioa zabalik dago jada AEKaren euskaltegietan herritarrek Euskara Eroso ikas dezaten bertan. AEKaren artezkaritza kontseiluko kideek aurkeztu dute kanpaina asteazken honetan Bilboko Kalderapeko kulturgunean.
Gabon eta ongietorri guztioi, Madrilen zain dira zirte dozart egiteko. Bilera egin dute gaur Maria Txibitek eta Imanol Pradalesek Nafarroko gobernuko eta Eusko Jaurlaritzako lehendakariek bi erakunden arteko lankidetza indartzeko xedez. Nafarroko jauregian egin dute bilkura instituzionala Iruñean eta besteak beste izpide izan dute HTaren Nafarroko korridorea eta Euskal Y-koa lotzeko proiektua Irun Errejano. Imanol Pradales lehendakaria eta Maria Txibite Nafarroko gobernuko presidenteak gaur elkartu dira Nafarroko jauregian hainbat gai jorratzeko. Ordu beteko bilera izan dute eta finantzaketa eredua AHTak Iruñaren eta Euskal Y-koaren artean izan duten lotura eta bi erakunden arteko elkarlanerako ituna izan dituzte izpide. Hain zuzen, AHTaren ingurukoa eztabaidagai bilakatu da azken asteetan. Pradalesek atzo hitz egin zuen gaiaz eta hark esandakoaren inguruan zenbait interpretazio egin dira. Pradalesek Nafarroaren eta Euskal Y-koaren arteko lotura Ezkion Gipuzkoan egite asmoa du. Arratsaldean parlamentuan berriro elkartuko dira oraingoan Unai Uhalde parlamentuko presidentearekin. Lehenengo aldiz ikusi dira aurrez aurre eta sentsazio onarekin atera dira biak. Bi gobernuen arteko elkarlana beraz ez da aukera bat, behar bat da. Behar historiko bat. Bai, barrura zein Europara begirare, Txibite presidentak esaten zuen bezala. Eta elkarlan honen eta horren hainbat adibide badauzkagu. Euskal Autonomia Erkidegoaren eta Nafarroako Foru Erkidegoaren arteko lankidetza protokoloa, Euroeskualdea, Pirineetoko lanerako komisioa, edo Ardatz Atlantikoaren komisioa besteak beste. Txibitek eta Pradalesek EAEren eta Nafarroaren arteko abiadura handiko trenbidearen loturari ere heldu diote. Dauden bi aukerak Euskal Y-koaren eta Nafarroaren arteko lotura Gasteizek edo Ezkio itsasok Gipuzkoa egitea da. Erabaki bat hartu ahal izateko txostenak bizkortzeko eskatu diote biek garraio ministerioari. La ciudadanía nos reclama que nuestros dos gobiernos colaboren con la misma cordialidad con la que navarros y vascos convivimos día a día. Ese es el espíritu que marca el protocolo que ya firmamos en el año 2021 y que hoy, pues hemos empezado a repasar con ese objetivo de trabajar en su actualización en el plazo de unos meses, ¿no? Pradalesek eta Txibitek 2021ko abenduan bi gobernuek sinatu zuten lankidetza protokoloa errepasatu dute. Hitzarmena berritzeko eta eguneratzeko helburuarekin. Protokolo horrek hainbat arlotako lankidetza eremua jasotzen ditu. Hala nola, osasuna, enplegua, etxebizitza, berdintasuna, hizkuntza politika, gazteria, hezkuntza eta segurtasuna. Gainera duela gutxi, bi exekutiboek akordio bat sinatu zuten EITBren irrati eta telebista emisioen edapena bermatzeko Nafarroan. Txibitek Pradalesekin izandako bilera adeitsua azpimarratu du, eta etorkizunean harremanak hain adeitsua izaten jarraitza espero du. Abiadura handiko trenaren inguruko adierazpenekin segiz, Otxandian orentzat esperpentoa da aldun nagusiek HTaren inguruan duten eztabaida publikoa. Eusko Legebiltzarreko EH Bilduko buruak ziurtatu du EAJaren barruan azaleratu den eztabaidan lurraldeen arteko interesak daudela eta ez aldagai teknikoak. Ikasturteko lehen elkarrizketa eman du Peio Otxandianok eta hainbat gai izan ditu izpide horien artean azken egunotan oposizioaren inguruan piztu den eztabaida. La decisión ya está tomada. Nosotros venimos haciendo, yo creo, una oposición responsable y tenemos la responsabilidad no solo de hacer oposición, sino además coliderar la transformación que tiene que hacer este país los siguientes años, ¿no? Yo creo que ese es el sitio que nos otorga la ciudadanía a través de las urnas. En ese sentido, yo creo que entra absolutamente en la normalidad que la oposición tenga actividad parlamentaria. Eusko Legebiltzarrean aurkeztutako ekimenez mintzo da eta Eusko Alderdi Jeltzaleak azken egunotan erabili duen hizkeraz ere kexua agertu da. Bueno, pues nosotros asistimos un poco atónitos a la semántica que se empieza a utilizar, ¿no? Esto de la tregua, del JQ, de este tipo de lenguaje, ¿no? Que yo creo que no se corresponde con la realidad política del país. Y bueno, yo creo que tenemos que recuperar un poco la calma, la sensatez, la cordura, y que tenemos que iniciar el curso político con normalidad, ¿no? Y yo creo que así terminamos el curso anterior y hay que dar seguida a
esta normalidad política. Otxandianok hizkuntzaren erantzukizunari eta zentzutasunari dei egin die elkarrizketan, eta gaineratu du elkarrizketarako tartea egon bar dela alderdien artean, eta Pradales lehendakariaren eta bere artean konfiantza zantzuak egon behar direla autogobernu berria lantzen hasteko. Y le planteé al lehendakari en julio que necesitamos un espacio de confianza entre él y yo, lo cual no va en contra ni del Parlamento ni del diálogo que se tiene que producir entre los partidos políticos, pero yo entiendo que siendo ambos los líderes, digamos, en ese Parlamento de los dos partidos mayoritarios en ese Parlamento, que son partidos abertzales, ¿no?, empatados en escaños, y habiendo en ese Parlamento una mayoría abertzale como existe, que es inédita, si toca renovar el autogobierno, pues yo creo que, bueno, pues esa mayoría abertzale, ese mandato popular por parte de la ciudadanía, pues se tiene que plasmar en el texto, ¿no? Azkenik Laudioko ezbeharraren arira esan du behar diren azalpenak eman behar direla berriro ez gertatzeko, eta horren arira normaltasunaren barruan sartzen dela osasun sailburuaren agerraldia. En el momento en que suceden cosas graves, como es el fallecimiento de una persona en un ambulatorio por segunda vez, pues yo creo que ahí tiene que haber un control parlamentario para que se esclarezcan las cuestiones, las cosas, y se vea cómo hay que mejorar las diferentes cuestiones que haya que mejorar para que esta situación no se produzca otra vez, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo creo que es absolutamente pertinente que la oposición pida la comparecencia del consejero. Incluso sería absolutamente normal que el propio consejero pidiera comparecer en el Parlamento para dar cuenta de lo que ha sucedido. Ikasturtea hasi besterik ez da egin, eta horrekin batera politikarien arteko ikamikak. Eusko Jaurlaritzak deituta alderdi politiko, sindikatu eta eragile gehienak Bilbon elkartuko dira bihar Osakidetzaren aldeko herrituna erdiesteko lehen bilera egiteko. ELA sindikatuari ere deitu diote parte hartzera, baina hark gaur jakinarazi du ez dela bilera horietan izango. ELAk nabarmendu du ez duela uste Jaurlaritzak osasun politikak aldatzeko borondatea duenik eta horregatik egingo diola uko osasun itunean izateari. ELAk jadanik hitz egiten du eta hitz egingo du Eusko Jaurlaritzarekin horretarako prest dauden mailetan, Osakidetzan jadanik martxan dagoen mailan. ELA ez dagoena prest da mai horiek eguneroko mailetan akordiorik ez egotea, inposaketak izatea, adibidez uztailan aparteko orduak esartzeko sistema berri bat inposatu ziguten, eta bestelako foro batzu esartzea gure ustez propaganda helburu gehiago daukatenak benetan gauzak aldatzea baino. Benetako itun bat nahi izan ezkero, aurretik itun horren oinarriak zintzu diren adostu barko litzateke, guk argi daukagu privatizazioa aurre egin behar zaiela, Osakidetzak baliabide gehiago behar duela, langile gehiago behar duela, eta horri guztiari aurre egiteko aurre kontu duinak behar dituela. Oinarri horiek ez badaude argi, horrelako itun batek gure ustez propaganda helburua besterik ez dauka. Gu deitzen gaituzten biletan parte hartzen dugu, aldebiko harremana badaukagu, Osakidetzako mailan parte hartzen dugu, iruditzen zaigu foroak eta gure iritzia jasotzeko mailak jadanik badaudela. Eusko Jaurlaritzaren esku egongo da, entzune gaituzten edo ez. Pradales lehendakariari 80 neurriko dokumentu bat eskaini genion, horietako asko Osakidetzarekin lodutakoak, bertan azaltzen da ELAk zer nahi duen. Gobernu honek Osakidetzako egoera irauli nahi badu, baditu neurriak martxan jartzeko, eta horiek martxan jartzea besterik ez dauka. Eta ELA sindikatuaz gabiltzala, Mikel Torres lehendakari ordea, Confebask eta ELArekin bilduta bukatu du gizarte eragileekin egindako bilera erronda. Confebask eta ELArekin bilduta amaiera eman dio Mikel Torres ekonomia lan eta enplegu sailburuak gizarte eragileekin egindako errondari. Lehendakari ordea eta patronalaren presidentea Tamara Jaue goizean elkartu dira Bilbon. Eguerdian, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren Michel Lakuntzaren txanda izan da. Bilera errespetu giroan burutu dela adierazi du Confebaskek. Ikasturtean zehar aurrera eramango dituen proposamen nagusiak mahai gaineratu ditu patronalak. Garapen ekonomikoa eta enpleguaren sorrera lortzeko helburuarekin, elkarlanean aritzeko borondatea helarazi diote Torres lehendakari ordeari. ELAk bere aldetik gobernu berria jarraikortasun ildoa hartzearekin kezkatuta dagoela helarazi dio sailburuari. Lan osasuna lehentasun bezala hartzearen beharra mahai gaineratu du. Besteak beste, lan ikuskatzaileen kopurua handituz. Euskal lan politika propioak garatzearen beharra azpimarratu du sindikatuak, gutxieneko soldata ezartzeko eskubidea bermatu ahal izateko.
Horrekin batera, lan gatazken ardura patronalarena dela gogorarazi dio sindikatuak Torres sailburuari. Oinarrizko hobekuntzak onartzeari uko egitea egotziz. Astelenean abiatu zuen bilera erronda Mikel Torres lehendakariordeak LAB sindikatuarekin. Ondoren Comisiones Obreras eta UGT-ren txanda ailegatu zen, eta Confebask eta ELA sindikatuarekin eman dio amaiera. Sumarren galdera parlamentario bati erantzunez Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Bingen Zupiria martxoaren 5-ko anuetako gertaerez aritu da Eusko Legebiltzarrean. Bertan Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak azaldu du ezin dela esan anuetako emakumea foam jaurtigai batek zauritu zuela. Hondarribian akordio batera iritsi ez direnez, alarde baztertzaileak eta parekideak ordu desberdinean desfilatuko dute igandean. Hondarribiko alardea igande honetan izango da. Aurten gainera alarde parekidea Jaizkibel konpainiak aurrenekoz desfilatuko du udalaren baimenarekin, konpainia bezala eta ez manifestazio gisa, Jaurlaritzaren baimenarekin. Hondarribiko udalak aste honetan egin du publiko desfiletarako ebazpena. Bertan agertzen da alarde parekidea eta baztertzailea ez direla akordio batera iritsi eta norberak bere ordutegia eta espazioa izango dutela. Ildo horretan baimenez ari garela Jaizkibel konpainia lehenengo aldiz aterako da Gernikako arbola zuhaiztitik. Baimena eman zaio zuhaitz ilararen hasieran dagoen zelaia okupatzeko. Eta bestetik alarde baztertzaileari baimena eman zaio Gernikako arbolatik geratzen den zelaia okupatzeko, bi formazioen arteko distantzia mantenduz. Bi alardeek bat egingo duten une bakarra izango da hori, izan ere Jaizkibelek desfilatuko du aurrena eta gero alarde baztertzaileak. Alkatetza honek urte guztien eginiko lanketaren ondoren, aurtengo jaietan giro partartzaierantz eta errespetuzkorantz aurrera egin nahi du bizikidetza sustatuz. Ildo horretan ebazpenean idatzi du hondarribitarren eskubide indibiduala kolektiboki baliatzeko moduak errespetetzeari kalterik egin gabe, alkatetza honek bere eskumenen esparruan gizarte aldaketa egokiak erraztuko dituela alardea bereizi gabeko rolen bidez ospatzeko biden aurrera egiteko. Aintzat hartu behar daia 30 urte daramatzala Jaizkibelek alarde parekide baten alde borrokan, baina ordutik iaz arte udal gobernuan eaiota egon zen eta ez zuen eman pauso bakar bat ere. Dena dela aurten aurreneko Hondarribiko eaiotaren ordezkaritzak esan du Jaizkibeli harrera egingo diola. Agintea Botxanitzek hartu zuen iragan urtean eta aldaketak ematen ari dira. Jaizkibelek baina argi du alarde publiko parekide eta bakarra nahi duela. Egoera zinez lasaiagoa dutela adierazi du Peio Jora-Juria Seaskatko lehendakariak Beskoitzeko ikastola izpide hartuta kanbon duten egoitzan ikasturtea abiatzeko egin duten prentsaurrekoan. Azken 2 urteetan ikastolaren inguruan gatazka batean ibili ondoren herriko etxeak dimititu eta hauteskundeak egin zituzten ekainean. Pascal Jakob auzapez berriarekin bildu da geroztik Seaska eta Jora-Juriak esan du Euskal Herriko beste dozein herriko etxerekin duten elkarlan harreman normala berreskuratu dutela.
argira, berdugula lehenik gure eskaintza zabaldu. Lanbide heziketa mailan, bi formakuntza bakrik eskaintzen ditugu, eta ez da aski, ez dugu eskaintza aski zabala gure lurraldeko aurren berrei erantzuteko, beraz hori berdugu garatu, eskaintza gehiago eskaintza zabaldu, eta hortarako berda ere kopuruak handituko dira, eta berdugu bigarren egoitza bat atseman, eta erabaki hartua da, badakigu argi dugu bigarren lizeo bati buruz joan behar dugula. Aldiz nun, noiz eta nola hori ez dakiko. Irailaren 10ean Gorka Torrerroka ekintzaile euskaltzalea epaituko dute Baionako auzitegian, joan den maiatzean Baionako subprefeturaren aitzinean geldi euskara zapaltzea margoketa egitea leporatuta. Bernat Etxepare lizeoko ikasleek mobilizazio egun antolatua zuten azterketak euskaraz egiteko eskubidearen alde, eta horren karietara egin zuten ekintza Euskal Herriko hainbat euskaltzalek. Torre da epaituko duten bakarra. Etorkizun eza euskarari. Hau da, zapaltzen dute euskara eta ez digute emaiten posibilitatea gure eguneroko bizia euskaraz egiteko. Eta horregatik guk kuadro legal hori desobeditu behar diogula diogu, eta gaurko mezua hau izango da. Euskaraz zapaldua den tokietan desobedientzia eta intsumisioa. Euskal Herrian lehentasunez euskaraz. Gora Euskal Herri euskalduna. Gora Euskal Herri askatuta. Nafarroako foruzaingoak eginbide penalak ireki ditu Baztango abeltzain baten aurka 6 saiarre intoxikazio ziltzea egozten baitiote. Zehazki faunaren babesaren aurkako delitua leporatu diote. Martxoan hasi zuten ikerketa basozainek 6 putre aurkitu baitzituzten hilik. Espezie nekrofagoen elikadurarako eremu berezi batean topatu zituzten hegaztien gorpuak hilik zeuden behi batzuen ondoan. Foruzaingoaren ingurumen ikerketa taldeko agenteek eginbide penalak ireki dizkiote Baztango bizilagun bati 6 saiarre intoxikatuta hiltzeagatik. Ikerketa martxoan hasi zen, Nafarroko gobernuak jakitera manduenez, Bidasoako mugapeko basozainetako langilek 6 saiarre hil aurkitu ostean. Saiarreak behi bat zuen gorpuen ondoan zeuden Baztango zepaen batean. Hegaztiak Ilundaingo fauna basatia berreskuratzeko zentroera eraman zituzten zegozkien nekropsiak egiteko, eta ondoren analisi biologikoak egin zituzten baimendutako laborategietan. Emaitzek baieztatu zutenez, hegaztiek eta behiek pentobarbital arrastoak zituztela, albaitariek ganaduari eutanasia egiteko erabiltzen zuten botika. Analisi biologikoek ere berretxiztuten, intoxikatutako behiaren haragia eta 6 aharrek irentsitakoa bat datozela. Agenteek behiaren gorpua identifikatu zuten titularra ezagutzeko, zepaen ibaian utzi baitzuen. Beraz, ikertu gisa deitu zuten. Saiarreak Nafarroko gainerako sarraski jaleekin batera Nafarroko espezie mehatxatuen katalogoan sartuta daude, eta zigorkodeak heriotza zigortzen du nahita edo zuhurtzigabekeria larriagatik egiten denean. Hori dela eta atestatua bideratu zen eta Iruñeko Guardiako instrukzio epaitegira eta Nafarroko ingurumen eta hirigintza fiskaltzara bidali zen. Euskararekin loturiko gaiei lotuta, AEKak matrikulazio kanpaina hasi du, ezta Xabier Realo? AEKak aurkeztu du aurtengo matrikulazio kanpaina herritarrek euskara eroso ikasteko asmoarekin. Artezkaritzako kidek aurkeztu dute aurtengo matrikulazio kanpaina eta bertan berretsi dute euskara ikasi hobetu eta praktikatu nahi duen orok zabalik dituela euskaltegietako ateak. Irailarekin batera euskaltegietako matrikulazio kanpaina hasi da eta AEKak ere aurkeztu du berea. Bilboko Kalderapekon egin du agerraldia eta bertan AEKako artezkaritzako kideek eman dituzte xehetasunak. Euskara ikasi, hobetu edo praktikatu nahi duen orok zabalik ditu euskaltegietako ateak, eroso ikasteko. Horri begira AEKak 100 euskaltegi baino gehiago ditu Euskal Herri osoan.
eta horien bidez beste 11 herritara iristen gara. Eroso ikasteko helburua abiatu du matrikulazio kanpaina AEKak eta horretarako oinetako erosoak jarriko dituzte. AEKaren xedea Euskal Herriko biztanle guztiak eroso bizitzea da. Horregatik euskararen ezagutzan, erabilerean eta sustapenean aritzen gara. Eroso hitzarekin zera esan nahi dugu. Herritarrak ahalegin berezirik egin beharrik gabe euskara eroso erabiltzeko baldintzak izango dituela. Euskaraz hitz egiteagatik deseroso edo baztertuta sentitu gabe. Euskaraz eroso bizitzeko bere 100 ematen du AEKak urteko 365 egunetan. Erosotasun horrekin zerikusia dute epaitegiek euskararen aurka jarritako epaiak eta horren aurrean hausnarketa egin du AEKak. Ezin ditugu ahaztu, azken aldian epaitegietatik datozkigun sententziak. Ez digutelako uzten euskaraz eroso bizitzen, eta behin eta berriz urratzen dituztelako euskaraz bizi nahi dugunon hizkuntza eskubideak. Azkenik Lourdes Etxezarretak esan du korrikan kaleak betez direla eta orain euskaltegiak betetzeko ordua dela. Astelenean, Haize Otaño AEKako kidea elkarrizketatzeko aukera izan genuen, adi esandakoari. Uda sasoia igaro eta ikasturte berriari begira jartzeko garaia da, eta hasiera berri ez gabiltzala euskara ikasteko une ezin hobea dela ere esan dezakegu. Gaia hitz egiteko gurean dugu Haize Otaño AEKaren artezkaritza kidea. Ongi etorri, Haize. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Bai, zuri, esan bezala uda garaia amaitu zaigu askori, nolako uda izan duzu AEKan? Bueno, egia esan oso ona, herritar askok izan dute aukera euskara eroso ikasi ahal izateko. Urtero bezala eskaintza zabala izan dugu udan, barnetegiak izan ditugu alde batetik, eta bertan euskalduntze barnetegiak, familia barnetegiak eta azterketa barnetegiak izan ditugu. Izen ematea oso ona izan da, eta bai ikasleak, bai irakasleak oso gustora aritu dira, testu inguru horretan euskararen bueltan. Eta gero bestetik, euskaltegietan ere, ohi bezala, uztailean izan ditugu ikastaro trinkoak, eta orain irailean beste ikastaro trinko batzuk, eta azterketa prestatzeari begirako ikastaroak ere abiatuko ditugu iraila bukaera arte. Beraz, uda, probetxugarria. Lantalan izan zarete beraz, gainera, uda sasoiari begira euskararekin loturiko hainbat berri izan ditugu, nabarmentzekoa dugu, saretan bolo-bolo izan den gaia, Itziar Ituñok Bilboko pregoia euskara hutsean egin izana, eta ondoren egindako adierazpenak, hau da euskaltegietan matrikulatzeko dei egin zuen. Nola baloratzen duzue egindako adierazpen hauek? Bai, balorazioa oso ona da, ez? Azken finean, bai euskeraz bizi geran herritarrok edo euskeraz etorkizunean bizi nahi duten horiek beharrezko ditugu kulturre referente euskaldunak eta halako pertsona esanguratsu batek, ez? Testu inguru horretan euskeraz eroso eta harro bizi dela adierazi izana eta herritarrak horretara animatu izana, oso ondo baloratzen dugu. Egia da bestalde, halako kontuak arruntak izan beharko liratekela, ez, etorkizun batean. Arruntak izan beharko lirateke, gainera askotan esan izan da, lehen aldia izan dela euskara hutsean egin dela pregoia eta ez da hala, ez da? Bai, hala da, beste batzuetan ere, nala izan da, baina badirudi ez, Itziar Ituñok egindako horre, hautsak arrotu dituela, eta, euskararentzat behintzat ona bada. Eta alde horretatik pozik gaude. Esan berri duzun bezala, euskaraz eroso eta harro hitz egitera bultzatzen ditu Ituñok, zuek ere hori duzu helburu, ezta? Bai, gaur bertatik Euskal Herriko euskaltegi guztiak zabalik ditugu, ez? Eta animatzen dugu gaurtik herritar oro euskaltegietara gerturatu dadin, ez? Euskara ikastera. Asteazkenean egingo dugu nazio mailako matrikulazio kanpainaren agerraldia, baina gaur bertatik gogotsu eta pres gaude euskaltegietan nahi duen hori harrera egiteko eta informazioa eskaintzeko.
Matrikulazioaz gabiltzala, abat mailako euskara ikasleek orain arte ordaintzen zuten matrikularen laurdena, ordainduko dute aurrerantzean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako edozen euskaltegitan. Berri ona dela uste duzue? Bai, ondo baloratzen dugu albiste hau, egia da, ez? Azken urte hauetan Eusko Jaurlaritza doakotasunerako bide horretan urratsak ematen ari dela. Pasaden ikasturtean, ez, esaterako 16-18 urte bitarteko izuztendutako diru laguntza lerro bat ere abiatu zuten, eta jakina horrelako albisteak beti beso zabalik hartzen ditugu. Dena den, azpimarratu nahi deguna da, ez, guk doakotasuna ulertzen degula ikasleak dirurik aurreratu behar izan gabe. Eta herritar orok uste dugu eduki behar duela eskubide hori, orduan espero dugu, ez, etorkizunean hala izatea, bitartean halako urratsekin konformatu behar eta jakina ondo baloratzen dugu bai. Zer esango zenieke euskara ikasi nahi duen herritarrari? Bueno, AEK-ara gerturatu dadin esango nioke, ez? Azken finean AEK-ako euskaltegi guztietan aukera izango du euskara eroso ikasi ahal izateko, ez? Guk gurean eskaintza integrala daukagu, aurrez aurreko eskolak ditugu, herritarren beharrei eta helburuei egokituta, horretaz gain online ikastaroak ere baditugu, praktikatu egitasmoak, ez, euskararen erabilera praktikan jartzeko, normalizazio planak ere martxan jartzen ditugu, iruditzen zaitez, AEK-an eta Euskal Herri osoan dagoela kontuan hartuta, badela lekua, ez, edonorentzat euskara eroso ikas dezan. Ikasteko garaian, eskola bezala buruan izaten ditugu ikasgelak, ez? Baina ikasgeletatik harago doan eskaintza duzu zuek, ezta? Bai, hala da. Aipatu bezala, ez, gure eskaintza integrala da eta euskaltegietan soilik ez dugu eskaintzen, euskaltegitik kanpo ere, udaletan, ikastetxeetan, enpresetan, euskara eskolak eskaintzen ditugu eta horretaz gain ere aipatu bezala, ez, hizkuntzaren normalizazioan ere, normalkuntza planak ere egiten ditugu, horretaz gain ere itzulpen zerbitzua eta zuzenketa zerbitzua ere badaukagu eta jakina izu aldizkaria ere hortxe daukagu, euskeraz ikasten ari den horri zuzenduta eta, ikusten da, ez, askotarikoa dela gure eskaintza. Eta askotarikoak izango dira ere ikasleak, jatorri ezberdinetako ikasleak izango dituzue, adin desberdinetakoak, helburu desberdinekin. Bai, hala da, 16 urtetik aurrerako herritar oro dauka gurera gerturatzeko aukera, eta esan bezala denetarik helburu ezberdinei begirako eskaintza daukagu eta behar ezberdinei lotutakoa, ez? Etor daitezke euskalduntzera edo euskeraz gehiago ikastera, azterketari begira azterketa prestatzera, lanean erabili ahal izateko, ez? Horri zuzendutako baliabideak ikastera, aisialdian edo familian gozatzeko, ez, euskara ikastera, edo nor daukalekua gurean. Lanean jarraituko duzue beraz, azkenik, bada euskararekin loturik azpimarratu nahiko zenukeen punturik? Gustatuko litzaidak ez, gogora ekartzea pasaden urteko, urte honetako korrika, ez, 23. korrika, egia esan azken urteetako korrikarik erraldoiena izan da, eta, uste garrantzitsua dela, ez, berriro gogora ekartzea, ez, zenbat jende ateratzen kalera euskera zarro bizi nahi duela aldarrikatzeko, eta, norabide horretan, ez, gonbidatu nahi dut herritar oro, gurera gerturatu dadin, ez, euskara eroso ikas dezan, eta, horretaz gain bide batez ere, instituzio nagusiei, ez, eskatu nahi diegu, aldarri horiei erantzuna emateko, plana martxan jarditzaten. Norabide honea zabiltzate AEK-tik zalantzarik gabe, mila esker Haize Otaño AEK-aren artezkaritzakidea, laster izango dugu zuen berri. Mila esker. Euskaltegi ez ari garela, Pasaiako euskaltegian izan da Udane Arbeo lankidea. Ade. Euskarak gure ahoetan behar du. Ildo horretan Pasaiako udalak euskaltegietako matrikulazio berrirako kanpaina abiarazi du euskara ahoratu lelopean.
Pasaiako udalak herriko bi euskaltegiekin elkarlanean landu duen matrikulazio kanpaina aurkeztu du Pasaiantxoko Txirritaek euskaltegiarekin eta Trintxerpeko udal euskaltegiekin. Teo Alberro alkateak aurten ere pasaitarrak animatu nahi izan ditu euskara bere egin dezaten eta haien etorkizuna gozatu dezaten. Euskara ikastea pasaitar guztien eskubidea izatea nahi dugu eta egoera ekonomikoa euskaltegian izen emateko oztopoa izan ez dadin, matrikula ordaintzeko errestasunak ere emango dizkie Pasaiako udalak. Euskara oratu izen eman diote eta goxoki batekin irudikatu. Hitz joko horrekin pasaitarrak euskara gozatzera, dastatzera eta ikastera gonbidatu nahi dituzte. Horretarako laguntza ekonomiko garrantzitsuak emango dira. Herritar askorentzat, asistentziaren baldintza betezkero doakoa izan daiteke euskara ikastea. Herrian erroldatuta dauden langabetuentzat ikastaro trinkoak eskaintzen dituela. Garrantzitsuak dira, zergatik dira garrantzitsuak, alde batetik doakoak direlako, eta horretaz gain, langabetuek trinkoak direnez ikastarok azkarrago ikas dezaketelako euskara, ezta? Era berean oraindik euskara ulertu ere egiten ez duten eta hastapen fasean dauden pasaitarrek zein gazteek diru laguntzak izango dituzte. Askotan diru sarrera handirik ez dute izaten adintarte horietan eta euskara etxean jaso ez eta orain ikasi edo hobetu nahi duten ikasle hoiei laguntzeko aukera emateak erabaki da urten ere. Edozein kasutan argi utzi dute asistentziaren baldintza betetzen ez duten ikasleek udalak aurreratutako dirua itzuli beharko dutela, salbuetsitako egoeraren bat justifikatzen ez badute behintzat. Beraz, euskara ikasteko interesa duen guzti gerturatzeko deia egin diete bertan informazioa eskuratu eta izena emateko. Kaixo, anima zaitez euskara ikastera. Zestoako Gazte Asanbladak jakinarazi du beste leku bat lortu dutela gaztetxea jartzeko herriko gazten antolakuntzarako espazio izango den gaztetxe berria. Azaldu dute Zestoako udalak duela aste batzuk eskaini ziela egune hori gaztetxe zaharrak asetzen ez dituen behar batzuei erantzuten diela eta alternatiba onartu dutela. Udaletik, konpromiso horri bat sinatuta dagoen arren, hurrengo hilabeteetan zehar, trantsizioaren inguruko xehetasunen inguruan hitz egiteko, udalarekin elkarrizketetan jarraituko dugu. Bestalde, ezin aipatu gabe utzi, oraindik ere, zentroko gaztetxearen okupazioaren harira izandako prozesu judizialaren ondorioz, 6.500 euroko kalte ekonomikoi aurre egiten jarraitzen dugula. Hau honela, asanbladak antolatutako ekintzetan parte hartzera bultzatzen zaituztegu. Lan gatazkei dagokionez, Euskaltelen enpresa batzordeak erabat errefusatu du Mas Oranjek aurkeztu duen borondatezko lan erregulaziorako espedientea eta lanpostuak berregokitzeko deia egin du jarduera batzutarako jende falta dutelako.
Aurrera pausoak eman dituzte Arabako Tubos Reunidos Odi ekoizleko langile eta zuzendaritzak. Abuztuaren 26an abiatu zuten langile greba mugagabea hitzarmen propio bat aldarrikatzeko eta asteartean bi aldeen arteko bilera egin zen eta akordiorako lehenengo pausoak eman ziren langileen ordezkariek Radio Vitorian azaldu dutenaren arabera. Tubos Reunidos Premium enpresako gatazka konpontzeko aurrera pausoak eman dituzte langile eta zuzendaritzak. Abuztuaren 26an abiatu zuten langileek greba mugagabea, hitzarmen propio bat aldarrikatzeko. Asteartean bi aldeen arteko bilera egin zen eta akordiorako lehenengo pausuak eman ziren, langileen ordezkariek Radio Vitorian azaldu dutenaren arabera. Orain enpresa itun bat garatzea onartu dute langileek, hitzarmen propioaren sinadura hurrengo urterako utziz. Honekin lanaldia murriztu eta erosahalmena bermatu nahi dute. Zuzendaritzaren erantzunaren zain daude orain. Hurrengo egunetan beste 3 bilera egiteko hitzorduak zehaztu dituzte gatazkaren konponbideran aurrera egiteko asmoarekin. Langra izokan kokatutako enpresa da Tubos Reunidos Premium, 73 langile dituena. Uztailean zehar 3 asteko greba burutu zuten bertako langileek eta 26an mugagabea bilakatu zuten. ELA, Comisiones Obreras eta UGT izan dira greba deitu duten sindikatuak eta azaldu dutenez jarraipen zabala izaten ari du. Langabezia datuei erreparatuz, abuztuan langabeziak gora egin du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Abuztuan, Euskadiko enpleguaren portaera urtero hilabete honetan izan hori dena izan da. Abuztuan, salbuespenik gabe, langabeziak gora eta afiliazioak behera egiten du. Eta hori nolanahi ere, ez da ariesgarria enpleguaren bilakaeraren azterketa globalaren ikuspuntutik. Epe luzeagoen perspektiba eskatzen baitu. Udazkenerako aurreikuspen ekonomiko onak enpleguaren susperraldian islatuko direla espero da. Isabel Perellok bere karguaren zina egin du eta Espainiako botere judizialaren buru den lehen emakumea bihurtu da. Vengo en nombrar presidenta del Tribunal Supremo del Consejo General del Poder Judicial a doña María Isabel Perellok Domènech, dado en Madrid el 3 de septiembre de 2024. Izendapen berria dugu Espainiako bankuan. Jose Luis Escriba izango da Espainiako bankuaren gobernadore berria. Espainiako gobernuak Jose Luis Escriba eraldaketa digitaleko eta funtzio publikoko ministroa izendatu du Espainiako bankuaren gobernadore Pablo Hernández de Coseren ordez. Gobernuak ofizialki baieztatu ez badu ere, Escribaren izena izango da bihar mai gainean diputatuen kongresuan gobernadore kargurako, naiz eta PP kontra agertu den. Espainiako gobernuak uztailean proposatu zion izena PPri, baina popularrek erabat errefusatu zuten proposamena gobernuko kide delako. Gaurkoan ere izendapena iristear den honetan, Alberto Núñez Feijóo PPren presidenteako hartarazi du Espainiako bankuaren inbasioa dela izendapena eta ez duela alde bozkatuko. Espainiako bankuaren gobernadorearen izena ez du ministro kontseiloak onartu behar, gobernuko presidentearen proposamena baita. Estatuaren aldizkari ofizialen argitaratu behar da, Escribak ministro karguari uko egin eta gero. Idatzi gabeko araua bada ere, gobernadorearen eta azpi gobernadorearen izenak PSOEk eta PPk adostea da ohikoena, gobernuan dagoenak gobernadorea eta oposizioak azpi gobernadore aukera ditzan.
Eskriba gizarte segurantzako ministro izan zen aurreko legegintzaldian eta zenbait desadostasun eduki zituen Espainiako Bankuarekin eta orduko gobernadorearekin erakundeak pentsio sistema publikoaren iraunkortasunari eta beharrezko erreformei buruz argitaratutako ikerketen inguruan. Izan ere, proposatutako erreforma batzuk gobernuak mahai gainean jarritakoen kontrakoak ziren. Jose Luis Escribak heziketa eta esperientzia profesional handia du makroekonomiaren eta finantzen arloan. Zientzia ekonomikoetan lizentziaduna eta gradu ostekoak analisi ekonomikoan eta ekonometrian Europako Banku Zentralaren moneta politikako buru eta Europako Moneta Institutuko aholkulari izan zen, Sánchezekin inklusio, gizarte, segurantza eta migrazio ministro eta eraldaketa digitaleko ministro izan aurretik. Espainiako Bankua moneta eta finantza ikerketa departamentuko azpizuzendari izan zen eta moneta ikerketa taldeko buru izan zen. Gainera, Europar Batasuneko erakunde fiskal independenteen sareko presidente izan zen 2015-tik 2019 eta ardura fiskalen agintaritza independentearen buru. Kultura gaietara salto, bueltan da Boga musika jaialdia, Gorka Urbizu, Lisabo, Melena, Sara Zozaia, Tok eta beste zenbait artistareariko dira jaialdiaren bigarren aldian. Ostegunetik irailaren 15 arte kontzertuak eta hitzaldiak izango dira Donostian. Abenduaren 5-tik 8 izango da aurtengo Durangoko azoka, bada azokaren 59. edizioan salmaia jarri nahi duten erakusketariek, argitaletxe, diskoetxe, ekoiztetxe, elkarte, erakunde, banatzaile eta ekoizleek zabalik dute Durangoko azokaren webgunean izena emateko epea. Irati Agirrazkoenaga dugu pantailaren beste aldean kultur agendarekin. Kaixo Irati? Igandean hasi zen Estena kalera, Bilboko kaleko arten zirkuitoa. Iraia osoan zehar, Estena kalera, Bilbo hiriko barruti guztietako auzo desberdinetako plaza eta kaleetan garatuko da eta bere egitarauan zirku, dantza, klaun aurrentzako berbenak edo kaleko antzerkia bezalako disiplinen ikuskizunak
eskainiko ditu. Egitarau osoa bere webgunean dago, bilbaukultura.eusen, baina batzu nabarmenduko ditugu orain, esaterako gaur, iraiak 4 arratsaldeko 7 Indautxu plazan, Maria Zubimendi eta Esti Kurielen bote prontoan antzeslana izango dugu. Eta larun batean, iraiak 7 eguerdiko ordu batetan, Betolazako parkean, Pantzart konpainiaren eskutik boli kalean. Egun berean, 6 Buiabarriko kirol gunean, gora bihotzak dantza eta antzerki ikuskizuna gozatzeko aukera izango dugu. Datorren astean, iraiak 10 esaterako, arratsaldeko 6 Ibarriko Landa plazan, Marcel Magoa egongo da, eta iraiak 11 arratsaldeko 6 baita ere, Agirre lehendakariaren etorbidean, Pikor teatroren atxoak dantzan emanaldia. Eta, ostegunean, iraiak 12, arratsaldeko 6 Levante plazan, San Inazion, Barsanti konpainiaren akabo antzeslana. Ostiralean berriz, Arangoitiko Araneko plazan, amestu antzerkiaren ipurbeltz ikusteko aukera izango dugu. Memoria eszenikoa bisita antzestua. Egingo dute gaur, Iruñan antzerkiarekin jarraitzen dugu beraz, egitasmoaren helburua memoria historikoa ikuspegi sozial, garaikide eraldatzaile eta feminista batetik berreskuratzea da. Iruñeko Santa Maria La Real plazan abiatuko da, memoria eszenikoa izeneko antzeslan ibiltari hau gaur, atzo ere egon zen emanaldia, baina esan bezala gaur ere egongo da, arratsaldeko 7, eta hala hiriko eta hiriko alde zaharreko kaletan zehar, batez ere 20. mendeko lehen erdian bizi izan ziren hainbat emakume ezagutzeko aukera eskainiko da egitasmoarekin. Lantaldeak azaldu duenez, garai, lanbide eta eginkizun desberdinetako emakumeak izango dira, garai hoietako gertakari politiko, ekonomiko eta sozialetan arreta berezia jarriz. Egitasmoaren helburua, memoria historikoa, ikuspegi sozial, garaikide eta esan bezala feminista batetik berreskuratzea da. Memoria eszeniko proiektu hau, Ellas, las mujeres en la historia de Pamplona liburuan eta Ana Diez de Eure historialariak egindako ikerketetan du oinarri edo ikerketa hoietatik abiatzen da, eta bisita antzestu hauekin herritar guztiengana ahalik eta modurik bizienean iristen saiatzea da asmo antolatzaileek azaldu duten. Azken batean, arte eszenikoak espazio publikoan bertan erabiliz eguneroko bizitzan igarobide diren leku komunak antzematea da, eta hiriaren espazio huts hoiek betetzea da helburuetako bat. Kaleak artea garatu eta erakutsi daiteken leku bihurtzea. Kontrastez eta ustekabez bete egongo da ibilaldia beraz, Maia Ansa eta Garasi San Martin aktoreen antzezpenak ikusiko ditugu, karismaz betetako personaiekin, eta Iruñean eguneroko espazio batzuk berrezagutzeko aukera emango dute. Gertaera eta emozio desberdinetatik igarotzean, publikoa ere hiriaren norabidea markatu duten gertaera historikoen konplize izatea nahi dute. Bizitak 20-25 lagunentzako izango da gehienez, eta naiz eta gaurkoa iragarri bakarrik, laster hitzordu gehiago izango dituztela aurreratu dute. Eta gaur abiatuko da Animadeba nazioarteko animaziozko zinemaldia Deban. 27. edizioa izango da aurtengoa, larun batera arte bitarte iraungo duena, esan bezala Deban, eta nazioarteko mailan duen garrantzia sendotu duen ekitaldi honek aurten egitarau anitza eskainiko dute. Horrela esan dute ere antolatzaileek, film laburren lehiaketak egongo dira, film luzeak ere, eta industriako jarduerak eskainiko dira besteak beste. Aurtengo jaialdiak 83 herrialdetako 1200 film jasoko ditu, eta horietatik 22 aukeratu dira lehiatzeko. 10 film labur izango dira sail ofizialean, tartean Euskal Herriko ekoiztetzen Txuber or not Txuber, nabarmendu da antolakuntzak, eta baita ere EHUko zuzendari berriak atalean aukeratutako 10 film labur. Horiek lehiatuko dira film laburren
artean. Aurten lehen aldiz gainera, iraiaren 6an, hau da, ostiralean, 10:00, gaueko 10:00, Kutxa Zurian EITB gaua gala ospatuko da. Ekitaldi honek Euskal Herriko animazio zinema ikustarazi eta saritu nahi du. Isabel Ergera zinemagile donostiarra izango da EITB saria jasotzen lehena, eta ekitaldian El sueño de la sultana, film luzea eta La mujer ilustrada, bere azken film laburra proiektatuko dira. Jaialdiak egitarau oparoa izateaz gain, parte hartzeko aukera ere eskaintzen du, aurten ere animadeba laborategia martzan izango delako, animazio sektorean lanean dabiltzanentzat edo zinemagintzan interesa dutenentzat besterik gabe. Zinemaz gain, animadeban zehar musika zein beste eraskotako emanaldiak ere izango dira. Ekitaldi aipagarrienen artean ditugu adibidez iraiaren 4an, aste azkenean gaur bertan, arratsaldeko 8:00 izango den esanezin kontzertua, eta iraiaren 7an, larunbatean, 10:00 baita ere, Anarirekin egingo den amaiera ekitaldia. Eta horrez gain, larunbatean, arratsaldeko 8:00 Albina Stardust eta Divina Komediaren eskutik bingo ekitaldia izango da. Amaitzeko, Animadeba filmin plataformarekin elkarlanean aritu da filmin, eta la jaialdia amaitu eta 2 astez arpidedunek etxetik ikusi ahal izango dituzte lehiaketaren 2 ataletan eta panorama atalean parte hartu duten film laburrak. Eta bueno, esan bezala egitara gozoa animadeba.com web atarian duzue. Eta zinematik literaturara izan ere Lumafest jaialdiari hasiera emango zaio datorren astean. 3. edizio hau, beraz, iraiaren 12-tik 14 egingo da Donostian. Gazte literatura eta sorkuntzari buruzko jaialdia da Lumafest, eta datorren ostegunetik larunbatera antolatu da Koldo Mitxelena kulturunean. Jaialdiaren helburu nagusia beraz, gazte literatura sustatzea eta zabaltzea da. Edizio honetan Iria Parente eta Selene Pascual egileek hartuko dute parte berriz ere. Gazteentzako 20 liburu baino gehiago idatzi dituzte biok elkarlanean. Beren istorioen bidez genero eta personaia berriak esploratzen dituzte, eta aniztasuna eta LGTBI+ eskubideak bezalako gaiak jorratzen dituzte. Gainera, aurreko 2 edizioetan bezala, aurten ere, mikrokontakizunen lehiaketa bat izango da. Gazteek literatura jardueretan parte har dezaten sustatzea da lehiaketa, honen mikrokontakizunen lehiaketa honen helburua, eta literaturarekiko eta idazketa sortzailearekiko interesa sustatzea. 14 eta 21 urte izango dituzten gazteek parte har dezakete mikrokontakizunen lehiaketa honetan, argitaragabea izan behar du kontakizunak, eta ahotsa entzun adierazpena jaso beharko du kontakizunak berak. Lanak aurkezteko epea amaitu ondoren, antolatzaileek 2 kategorietan aurkeztutakoen artean hautatuko dituzte testu finalistak, eta irabazle horien izenak Lumafest ospakizunean iragarriko dira. Iraiaren 12an gaztelaniazkoena eta ostiralean iraiaren 13an euskarazkoena. Heldu gara amaierara, berri gehiagorako sartu gure webgunean edo kuskuxatu gure sare sozialak. J. Martin eta Berde Pratoren Mendekoa bestiarekin agurtuko gara. Bihar arte eta ongi izan.